Gerosiago begirada berriz alzatu nuenean, neska bat zegoen, isilik, leihoaren markoan ezerita. Harriturik zutitu egin zen. Non izatu zara, eta berak ez zuen ezer esan. Lozaren lozaturi, kanporak seinalatu zuen baratze ia iluna besterik ikusten ez zen partera. Ez da hiri daude lurretik ziriora, eta nion dira. Norman gora edo zara? Bai, ez hauen justu. Ez zen mugitzen. Zangoak barrualdeak zituen. Zaila zuriari begiratu nion. Espainiari